Skype inorez molestatzeko. Alde batetik. Beste alde batetik hau kenduko dut dida bate. Venga. Teoria zuzenean gaude, eman segundutxu batzuk, bitartean tuiteatuko dut. Oi, barkatuko akola. Hortxe. Venga, primeran. Tuiteatu dut, automatikoki Facebooken agertzen da. Bera, bazpa Google Plusen be agertzea. Puntutxa, compartir. Venga, eta ya azten den emisioa, eta 6 segundu, 8 segundu, vale. Teorian ikusten da, a ber. Itxiko dute. Vale, entzuten da, ikusten da, ikusiko dut bada espada la página de visualización, ea ondo ikusten den. Eta horrekin ja, hasiko gara. Vale, badiru dimen dena primeran doala. Vale, bakite pizkat ordu raro bat dela, arratzaleko 8 direla, baina bueno, egon daiz, kristen den gantza bat hartu dute Terraformers animeari, horrein komentatuko dugu, pizkatxo bat, zertaz da eta bar. Bueno, zer izango da, Minecraft Euskaldun Mode 2.8 bigarren denboraldia, hasiko dugu gaur hemen zuzenean. Bat puntu bederatzen ikus ezakezunez, beraz hemen ja badaude aldaketa batzuk. Biziropena gogorra sortzailea, gogorra mundukera gehiago, hasia jarriko dugu Euskaldun Mode 2.8 adibidez A2 eta mundu berria sortu. Ea zera agertzen zaigun gure munduan. Gure munduan zehar bilatzen da. Ez dakit kanta hau euskeraz. Neu desgraziaz gaztelaniaz ikusten nun, nire garaian. Bale, toki laua, irlak. Beldurtzen nau. Bale, izoitzak hor ditugu. Bale, joango gara horra eta hartuko ditugu zoitz horiek, bale? Bale, ez da zertan izan behar toki txarrena. Hasiera pizkat fastatuta egongo gara janariz. Ez dugu ez tardeak ez izan hortutin garrantzitsu, hasieratik etxetxo bat izatea. Nun zombiak eta bar ez diren sartuko. Bitan dago behiak. Ongi. Bale, hasiko gara gurra hartzen bai edo bai. Bale, venga. Ez da munduko txarrena, irla bat, alde batetik ondo, ez alde batetik txarto, baina bueno, behiak ditugu, berazean, behien gune horreta egin beharko ditugu gure behi tokitxoak edo, behi txikiagoak izateko, eta bar, bueno, betikoa, gela urtil da horro bat hartzeko, eta bar. Lehenu egunean egin beharko dugu hori bai, etxetxoa, bat puntu batzen da hendik ez dut oso ondo kontrolatzen burruka sistema, aldakizun ez aldatu zutela pare bat gauza, eskutua jarrikitu zuten eta bai, eta orain badirudi aizkorak espatak baino askoz ere hobeagoak direla. Bale, hasiak espero dute, oso aski ikusten dut. Zenbat nono de FPS-ak, zintxun, eta mare FPS horre estankatuta. Arraro. Bale, hasi batzuk. Hemen orain garrantzitsuna da, zoitzen hasiak izatea, zoitzak izateko. Zoitzak behar ditugulako, beraz, hasi guztiak landatu beharko ditugu. Eta baita janariarena, hori bai izango dela garrantzitsua. Beiren bat akatu behar izango dugu, baina zenbatuak atxamarrekin. Venga. Hortza adibidez, beraz, korrikarena ez da ideia ona. ¡Ay! ¿Pero qué dices?
Venga, ya. Seguna, hasi naiz orain. Txo! Nola agertu ahal izan da? Nola demonta agertu ahal izan da hor eskeletu bat oraintxe bertan? Vale, beste puntu garrantzitsu bat, harria. Jode, eta hor arkerua, vale, a ver. Ardixak. Loboute elekzionatu, mesede, segunda joaten ari da eta... Venga, hemen crafteo maila. Eta egingo dugun lehenengo gauza da pikotxa. Bai edo bai, behar dugulako pikotxa, baina ja. Nun hartu harria idearik ez. Harria behar dugu ja. Eta teilatu bat, osea, harria eta teilatu bat. Benetan txo, ez dela egongo harririk. Ah, bai, bale, posten nauk. Men, areagaz. Vale, venga, harin. Harria behar dugula, gutxienez. Eskora egiteko eta... Naiz eta ziren etxe txartziki eta kaka bat egin, behar dugu egurra egin beharrean hasieran etxe egingo dugu lurraz, bare, kasu konkretu honetan. Bale, baina orokorrean ez egin larru... Zera. Material honetaz, bale? Ez da, ideia batera hona. Kasu honetan da, emergentzia konkretu honetarako, ez delako Tokio berena, tokatu zaiguna, bale? Egoera eskatzen didalako. Baina ez da ideia bat, ere ona hau egiten, ari naizena egitea, bale? Diferentzia bat nun baten artean eta Minecraftera denbora asko jolasten daraman tipo baten artean. Kofer bat ere egingo dugu, bada espada, hortxe. Bale, eta orain, izkora, baina ja, egingo dugu labea, eta itzurra. Bale, honekin ja, labea hemen jarriko dugu eta hemen hau, bale, biarte hauek hemen utziko ditugu, area B, eta harri gehiago, behar dut, hau pikotxa hau behar dut. Ez dut nahi gaua bilakatzea eta hemen egotea. Teilatu bat izan nahi dut neure buru gainean. Tuku. Zeran horretaz misioa, ondo doan dana. Bai, badirudi baietz. Primeran, posten nau. Ena ondo doa, posten nau. Vale. Hau se bera. Korrik egitaren ez da ideia ona, holan hasieratik edo komentatzearen. Vale, orain egingo dugu pala. Aitzurra eta pala. Eta pala eta ez dakit zer gehiago behar dudan. Buru bat. Eskeletua joan egin da. Edo eruditzen zait. Jasko bat. Lasai.
Venga, oiazko batekin hobeto. Janare pizkatxo bat dela eta, bale, ur hartuko dugu, bai edo bai, izateko, ikatza naturala egin ahal izateko, eta horrekin antortxatxo batzuk eta irla babestu, bale? Ego dugun beste gauza bat da, irla lautu, eta gero, semiblokea jarri, holan, hemen ez dituzte, txaiak ez dituzte, ez dute spawnik egingo, bale? Ikatza bera mango dugu, hau adibidez bosta sola, ez dut ustoko gurrau. Hortxe, eta hau. Venga, ongi. Ongi, orain bitartean, aldizia gaude hor eta txerria be. Bueno. Bat, bi, iru, ustut jokoa kontratu dela arkeruak goizeko ordu hauetan ez dutela zentzurik, bale, lautu nahi dudanez, guzti hau jongo nahiz hemendik zera, lurrak entzen. Gero, gainera hori lautu nahi dudanez, gero ingo dugu etxe hobeago bat, orintxe bertan ez gara horre asko ez dugu asko burua jango, prestatuko dugu justo gauerako etxea, nio pizkatxo bat gehiago, justo gau eta mina egin ahal izateko etxetxoa, sarrera gure etxe berberan izateko, bale, adibidez, onarte, bale, orain ingo eguna izango da, pekotxari horutzi eta hausartu eta abor bale, momentu solan gainera eguna joan data eta nabaritzen da eta eguna joaten danean guztio dakigu zer gertatuko dan eta ez dugu nahi hori gertatzea, baietz. Teiatua zuzenean jarriko dut interesa dugulako oraintxe bertan teiatua izatearrean. Venga, ongi. Epa, ez dut azkenan ez dut jarri, venga. Ezin dira R. Vale. Hau ezin bada R jarriko dugu hau zebera. Vale, eta orain egiten danean bat eta igual zuzenean badezpada hau jarriko dut hemen eta lan naiz eta apurtzen duten ezin izango dute ezin izango dira sartu. Vale, hau hartuko dugu, egingo ditugu antortza pare bat. Vale, orain hemen bat. Vale, lehenengo gaua. Vale. Hau da, emergentziatarako etxea esaten den bezala, bale? Zein kasu etxe honetara. Vale, a ber, lehenengo gaua heldu gara. Vale. Hemen egin beharko duguna da gure minarako sarrera ingo dugu hementxe, bale? Hori askori jan bezain pronto, primeran etoleko zaigu. A ver. Venga. Primeran. Hoi asko gozoa jateko, afaltzeko. Oh, ze ondo sartzen den, hoi askotxo bat. Vale. Eta orain txiko dugu hor pizkatxo bat, bada espada. Ben bat botako dugu. Montuz dena hor txiko dugu deko gunez hemen. Vale, venga. Ea pizkatxo bat dena hau kendu ditzak egun. Azken finean area baita. Vale, eta area jarri beharrean, kasu honetan area jarri beharko dugu. Dena hau beraz joateko. Hau dana, hobeto esan da, beraz joateko. Gainera gero aurrera gozurazki ez dut gustoko. Hortxe. Gainera gero aurrera gozurazki
Etxe hobeago bat egingo dugu beraz, lasai egon. Hau, hor. Egut, bloke batetan jizta pizka. Arrisko pikotza. Kaben sotz. Labaute torpe. Area hor sartu eta hau ona. Gutxi gora bera eguna Minecraften 20 minutu dira. Gutxi gora behera. Opa, lote más. Hor eta hau fuera. Burdina, ze ondo. Baina behar diagu arlezko pikotza. Vale. Hau kenduko dugu. Burdin gehiago. Ze ondo. Vale, hemen burdina izan da. Ez, hau utziko dugu, eurrezko utziko dugu hemen emergentziatarako. Erratzen bandaz berriz. Eta ingo dugu beste arlizko pikotza bat. Hartuko dugu burdin guzti hau. Antortzatxo bat jarriko dugu, lehenik eta lehen bailen. Ez ditugu sorpresak nahi eta vale, primeran 4 burdin. 5 eta 6. Vale, ez dago txarto 6 burdin. Hemen area dugu, beraz, okenduko. Hortxe, venga. Area hemen zonalde txarren hau, arearen moida da, baina bueno. Hau konponduta. Hau behin konpontzen dugula, arazo zero, bale. Burdin pizkatxoa lortu dugu hori primeran datorkigu. Hemen harria dekogu gozak egin alizateko eta bar. Vale, primeran. Hemen dator orain movida. Burdina zertan gaztau, vale? Ezi burdin dira bakarrik. Eta burdinezko pikotxe interesantea da, baina igual nahiago dut babesean gaztatu. Beste edo zertan baino. Zei batekin jarri duanarekin zoran egongo da. Vale. Orduan, koska. Afuera. Tren berdin egingo dugu afuera. Atolan pizka eta altura gehiago izango dugu. Tren igual berdin egingo dugu. Venga, afuera. Más hortxe. Hau kanpora eta hori emango dugu. Vale, ongi. Antortza batzuk gehiago. Hemen ere arazo izango dugu ikatzaragaz, ikatzen naturala momentuz, ikatzen naturala egin beharko dugu eta hori arazo larritxoa da, Hemendik pizkata handituko dugu zonalde guzti hau. Eta ezin garren kapan gaudu oraintxe bertan. Beitu, 60 primeran. Oraintxe bertan gaude, 61 bare, asko zera gehiago jaitsi beharko ginateke. Baina, bueno, hemen pizkat hau dana ondo jarriko dugu lehen bailen. Zona asegurua izatea. Vale. Hemen pizkat gehiago jaitsiko gara. Mendigatoz, hemen hau bat gehiago jaitsiko dugu. Adibidez. Vale. Ez dut uste kreatura asko esponeko dutenik
Irland, bale? Ez dakit zeraten baina zer holan esaten dit, nire bilotza, horrelako zer esaten dit, bale? Ez dut espero, baina ez lan daiteke eta ziurazki erratuko naz. Bale, orain arazo larrina da janariarena. Bale, burdine. Eta ikatz gehiago jarriko dugu egiten. Zortzi erreko ditu, ez dagoela txarto. Zosa gordeko dugu. Eta hendator duda, zer egingo dute honekin? Egin ditzaket kaskoa edo botak. Bale, kasko egingo dut momentuz, nahi dut babesa izatea egia esan da, Bat puntu daratzen burrukarena nahiko burruka bortitza zen daiteke, bale. Zer handoa zuzenekoa, por txerto, zuzen kontatzen duzuen edo ez? Opa! Iep! Kaixo, lagun! Kaixo, lagun, kaixo. Bale, a ber, Coca-Cola trago bat hartzen. Ai! And I need to revive! Zer da sortxitarriak, bale, primeran. Eta pizkat berago, joango gara. Pizkanaka. Egun sentia datorren bitartean. Zombiak entzuten dira. Zombiak entzuten dira. Eta hori ez da batere ona. Eskeletoak behintzun ditut, orintxe bertan. Eskate, soina bizkat baso daukat igual. Zuentzako. Baina, bueno, nik nahiagut bestera gorro. Osea, ez dut ezer entzungo nire zitzatik aurrera. Bale, bera joango gara zuzenean, bale, ingo dugumen bidea. Gutxen ez, 12. kaparaino edo. Aranda ere, egun sentia heltzen danean. Kanpora joango gara bizkat janari bila eta abar. Eta gero gauetan, zera. Bidea egingo dugu, mina hobetuko dugu. Hau da, egunen zer janaria batu. Eta gauetan mina hobetu eta abar. Korantxartan janariz nahiko kaskata gabilz. Egia esan da. Venga. Horren kanpa gaude. Berrogeta geratzi bala, asko ze bera joan behar gara. Bueno, pikotxa baldin eta badokal, klaro. Gora, he, bera, betizu. Badiru diegun sentia dala, ja da. Aterari izango gara. Bai, badiru di baiatz. Vale, ondo. Antxe txuak ditugu behiak eta bar. Vale, horrein joango gara, vale? Momentuz, egur gehiago hartuko dugu. Eso zer komentatzen duzuen, bada espada. Ez ebez, vale, venga. Egur pizkatxoa gehiago hartuko dugu. Ondo etorriko zaigula eta beharko dugula momentu segurri katza egin ahal izateko. Hau adibidez erabili dezakegu ondo egurri katza egiteko, hau ez dudala batere gustoko. Egur hau txuriegi edo iruditzen ez dut batere gustoko. Bale, eta handik joango gara orain txerlitxoien bila, txerlizerren bila. Jup. Txerlizerrak. Jasko txoa, jaskoak badaude txerliak mantenduko ditugu bizirik. Ostia. Behitu. Ostia. Kobazulo bat. Jasko bat ikusut, bai, hemen. Agur.
Asko batekin, ez nahi bizirik iraunduko asko, I am sorry, my... ondo. Arkeruak hortik. Arkeru bat geratzen da hor. Agarroa ez harrapatzea. Hau bai. Txinez gora egiten duenean erratzen da. Eta hori ondo datorkigu guri. Bale, janer pizkatzu bat gehiago lortu dugu primeran, ondo datorkigu. Egiten jarriko dugu oraintxe berton. Gure etxe kutre honetan, bale? Emergentziatako etxea da hau. Beraz, lasi eta ez urduritu. Bale, hor. Zombi araia hemen emergentziatarako, arria hortik. Hemen, aurra bergarria dira. Ubikatzen bilagatuko dugu, hemendik utziko dugu. Bale. Tuko grabatzen harik eta zoetxazi gehien. Bale, beste zitzu bat hemen gehitzeko. Horti jarriko dugu adibidez. Eta Amari moreta. Eta janaria behar dut jada. Oiaskotxoa, egiten den oiaskotxoa. Bale, egingo dugu burdinezko pala. Horaintza hartan barko dugulako, lur mugimendu handitxoa egingo dugu. Ba, eta ez dugu pikotxa egia da. Iru. Ez hemen ez. Hau berko dugu. Bat, bi. Eta jiru. Eta... Gertuko ditugu, hau sartuko ditugu hor, batekin soberan, momentuz. Eta berko dugu bi. Eta hauek lau, hortze. Bale. Janari hemen, oiaskoa jan egingo dugu. Eta bi txerri serra bat. Primeran. Eta hasiko gara hau hobetzen. Lautzen. Betu nora nabiltzen den jarri ditugu. Guzti hau lautuko dugu. Nahiagut bi irla hauek bateratu batetan eta lautu eta semiblokeak jarri. Talan espazioa irabazi. Guztia fuera. Hori bai. Area ezaigo faltako eta blokeak. Eta gero ere irla hori batu dezakegu esan da. Orduan hemen azkenan egin dezakegu kriston irla handi bat. Eta hori ideian izan daiteke, kubo karratuak irabazteko. Bale. Kubo karratuak irabaztea momentuz asko interesatu egiten baitzaigu eta eraikitzeko espazioa behar dugu. Jake Minecraft hardcore erraunka hau irletan izango dela badirudi, edo lan nahi izan dau gure Minecraft laguna, Minecrafteko jainkoak, edo notz jauna, nor daki, nore izan den erruduna. Vale. Baina, holan izango dugu, venga, primeran, hasi gehiago, hasi hau, ara, hau, hemen jarriko dugu momentuz. Eta hau gona bera, beste hasiekin. Beste bi hasi, primeran. Bat hementxe eta bestea hemendik adibidez. Ardi beltz bat eko gor. Venga,
Horrela jarraituko dugu guzti hau lautzen. Eta bueno, eta hori, gutxi gora bera. Hori da bertan egunean zehar egingo duguna, janaria batu eta zonalde guzti hau lautu. Eta gero gauetan mineatu. Mineatu, rekurtsak lortu. Apai. Eta kokolatlago batetan. Eta gitartan ikusiko begiratuko nola doan hau. Vale, dana ondo, primeran. Posten hau dana ondo joatea. Vale. Aia. Venga, beste bloke bat gehiago. Mesedez, beste bloke bat gehiago behar dut. Badakit hortik ardixak daudela, lasai. Baina orain ja, momentuz hasieran aprotxatuko dugu egunak, oeak egin baino lehen. Eta gero ja, joango gara ardixen bila eta bada. Zatuko gara hasieran pizkat gure kontura, gauzak konpondu. Nahiko zuzenez ez dira gertu lan etxai asko, hori be, abantai esan da, eta xorazki izango da irlaren izaragatik edo txunkak inguruan ez dute izango toki asko espawnatzeko edo igual berago spawn toki zabalagoak edo izango dute eta onagora ez dira asko heltzen. Epa, pikotxa, ikusten nola pala gabe geratu nahi zen? Ai, ama, Coca-Cola. Lanaren truke, aitzurra eta pala. Bueno, kobratzen erreala, baina, bueno. Murrokan garbian dago, hori da printzipala. Bale, hau hartuko dugu, tengo dugu beste pala pare bat. Ongi. Venga, abona eta abona. Eta hau, momentu zorra. Vale. Ondo goaz, Ondo goaz. Eguna aprobetsatzen gabiltz primeran gainera. Kenduko dugu zoitza hau erditik. Molestatu egiten baitkaitu eta Iepale. Hortxe. Eta ja ikusten ageltzen hasten da eguna joaten ari dela Minecraften. Bai, eguna joaten ari da, beraz gure etxeko bezera joateko mementua heldu zaigu. Gora hemendik ingurunean antortza batzuk jartzen. Kreatura gutxiago spawn egiteko. Argi bujak, noski, Minecraft da. Bale, holan pizkat ingurunea babestuago egongo da. Ez du izango munduko berena, baina, bueno. Gero eta hobez gehiago, gero eta hobeto. Hau dana, egingo dugu lan. Lau. Venga, hortz. Zaplina gordeko dugu. Egur hori. Hau, bilakatuko dugu. Eta lurra gureketan emango dugu bada espaga bade. Ondo, orain bera. Eta gure mina aurrera eramango dugu. Hortze. Bena, aldugun denbora gehien aprotxatu behar da oraintxe bertan, momentu hauetan. Estela, txarto goaz. Espetuko aprotxatzen, txarto. Vale, hori arria da, iruditu zaite moben tokia. Baina ez, arri gehiago da, ongi. Bikotz pare bat edo ekarri beharko nituzke aldi bakoitzeko, Baina, bueno.
Ea burdin gehiago topatzen dugu, porque momentuz, abitu, justo esan dut eta ora gertu zaigu. Lehenago esan da, imposible. Lau, bost, sei, bueno, zazpi. Tia, mena galanta, Sortzi. Bederatzi, ostia, mena burdin mena galanta. Honekin, amar, ostia. Honekin petoa egin ahal izango dugu, burdinezko petoa. Primeran. Lehenago esan dabe. Beto, eta ikatxa, boa, ze ondo, txabal. Ikatxa primeran etorriko zaigu ikatxa hau. Boa, primeran. Zein ondo, ikatxa hau etorriko zaigun. Etor graba, grabaren atzean orokorrean. Vamos a explicar. Opa, joe, antortxak endu dut. Kontxo. Beno beto. Vale, ikatxa, primeran, ikatxa hau datorkigu. Primeran ez, urrengokoa. Gainera ikatxe kantitate desentea, Topatu dugu. Vale, hemen argitxo bat jarriko dugu, bada espada. Eta ez da argitxo iratxoa, Zurazki bat ematortek esango duela, argitxo iratxoa jarriko duzu, ez? Argitxo. Eskuan kriseioa buruan txanoa. Mendiko magoa. Ai, uma ginean zein polita zen mundu hau. Zein simplea eta erraza. Ez egin inoiz nagusi. Ez egin inoiz nagusi, benetan. Ez duzu gustuko izango. Denbora kontrolatzen nabil pizkat bidatxak eta lauden eta arte edo egon al naizelako hemen zuzenekoan, bale? Nabil hor pizkat erdi begira eta bar, bale, pepa. Ongi, ikatz mordoa lortu dugu. Zein ondo. Primeran etorriko zaigu ikatz hau. Hau hemen, bale. Hau da. Kendu beharko dugu, momentuz. Ikatz gehiago, zenbat hartu dugu, 48, bale, momentuz ez dugu hartuko, 48 ikatzarekin momentuz. Neko ondo goa, zerbitzatuta ikatzaren aldetik. Hauetan aurrera joateko, soberan izango egun ikuste. Bale. Zingarren kapan gaude jada, 30, bale, berago joan behar gara oraindik. Askoz ere berago. Gutxienez 12 edo. Gutxienez 12. Bitu, burdin gehi, justo burdinean apurtu zaigu benetan. Bueno, burdin gehiago deko hemen, ez dago bat ere txarto. Venga, gora joango gara. Teko guna usteraik, pikotx gehiago egitera eta bar. Ai, ama. Zo zer komentatzen duzuen, hemendik. Bale, ez, bale. Bale, lasaitasun osoz nabil neu hemen solasean. Tururururu. Bale. Blokeak egingo ditugu.
utziko dugu hortik. Guzti hori egon barko dugu, ondo. Eta burdin eskopikotzat egingo du gorengokoan. Bera joateko. Ongi. Venga, bera. Segula jasko falta. Behar dugun kapa eraltzeko, ez dakit zinbeagrenan goazen, baina ja asko ezin zegu falta egin. Zingarrenean goaz. 26, bale, asko zegu falta ez. Burdin hau hartuko dugu baita ere. Beste hainbat burdin ondo datorkigula, 8, 9. Bueno, ez dago txarto behatzi burdin, joe. Ezin naiz kesatu. Baina inondik inora, 9 burdin. Kesatu bez. Vale. Venga. Lasaitasun osoz hartuko ditugu hardcore erronka hau. Bale, eta ja pasadan aurrekoan gertatu zitzaiguna nederrean ez egun gertatzen, bale? Kriston file hori. Bueno, ez dut azkenen ezin izan zen dutela ikusi, nik torpe gutxan izalako eta batzutan asto egiten dudalako irudia aldatzea eta jokoa jartzea. 19, 8, 7, 6. Bagaudela ia. Bagaudela ia. 16, 15, 14, 13. Bagaudela ia. Vale. Bagaudela ia. Hau da 13, 12, 11. 11 geratuko gara oraingokoan adibidez. Nik uste ondo joango segula 11. Fuera, 12an tortza ditugu, vale, jarriko dugu bat, adibidez, momentuz. Eta orain hemen gaudelarik hasiko gara hau zabaltzen. Alde batera eta estera eta gela handi eta galant eta xarman bat egiten. Oh, lestona! Ai ama! Lestona topatu du jada? Ai ama, ze pozik nahi zen. Eskerrik asko Minecraft. Leston maitea topatu dut. Leston gehiago, Buro galtzen nabil, Lestona topatu dut, ze ondo. Ze imposi nahi zen oraintxe bertan. Lestona dugula gauzak egiteko jada. Oraindik gauza beharko ditugu, Lestona momentuz gordeko dugu. Horrerago, erabiltzeko, baina bueno, Lestona hor dau jada. Eta hori garrantzitsua da, ja Lestona topatu egin dugula. Ongi. Venga. Ánimo, Raute. Pikotxari jota fuego. Zombiak entzuten dira hortik, Kontuz ibili beharko gara zombiak entzuten direla. Venga. Ali kriston azli kantitatea gantzen edo gaudela. Animo. Pikotxa ia jubilatzeko dago,
karton gehiago. Benetan. Horin da, diamantea topatzen dudanean, jada, eta nik ja ematen ditut kriston fosa saltuak. Venga. Besteat jarriko dugu. Eta orain ara, onditu beharko dugu gure mina. Gure pikotxa usten bagaitu, claro, porque pikotxa dago ia desagertzeko zorian. Eta bai, desagertu egin da. Beraz, gora zen gora, berriz ere, gure etzera, bederatzak bost gitxi, zin gozo denkoa, jola. Zuk ez hartu nire bizio txarrak, benetan. Nire bizio txarrak ez dira oso gomendagarriak eta bideojokoak, manga animeak, eta bar bizio guzti horiek ez hartu, oso txarrak direla. Horra. Venga. Jupa. Ongi. Bale, gero ingo dugun izango da este burdinezko pikotxa bat, petoa, eta solatzen seguna botak edo, suposatzen dut ez dakit, ikusiko dugu. Solatzen segun, nola goazen, eta bar. Bale, bilak hor daude, garrantzitsua da, baina bikote bat da, beraz, mantendu behar ditugu eta jaten eman, eta bere gauzak egitea, eta hastea, haiek, klaro. Guztiak joango gara kentzen. Lasai. Piano. Iop. Teron tirerarirero lehen, teron tirerarirero. Talirero, larirero. Venga. Pizkanaka. Janariz momentuz ondo goaz, hori onna da. Oso da hemen egitea lur mugimendu hau. Eta espazio irabaztea. Pizkanaka, klaro. Igual joan gara hemen, hau bi lotzen, adibidez. Bai, utzi nahi dut piko altura batetan, bale? Hor eskabatu zen, baina ona nahi dut heltzea, bale? Elegante. Minatzeko toki ona, errekurtsoak bilatzeko, baina momentuz gure mina nahiago dut. Momentu honetan egia esan da, gure mina, oskoz ere interesgarriago iruditzen zait, hori baino. Besteak beste, nire jokonen bizitza eta bigarren denboraldia ez dudalako nahi, zuzeneko honetan hastea eta bukatzea. Izango litzateke, oso patetiko bat edo, esan dezakegu. Venga, hortza. Joango naiz. Bakit lur guztia doko dala kentzako eta baretar, baina bueno, joango naiz momentuz gure kofrea usten. Toko lur guzti hau. Kofran tokitxo egiten dugu alde batetik eta bestetik aprobetxatzen dugu hortia da atera dugun lurra. Ibe garrantzitsu edo dala.
Naiz eta uste dudan gaua heltzen ari dela berriz ere. Zaki zergatik zozer esaten nau. Bai, eguzkar goian dabil oraindik. Yep. Hostia, hor. Tera jau gara hemendik. Eta guztau, egingo dugu pasalerantzeko bat, pizkat lau baino zabalagoa dena, bale? 6 edo 7 edo pizkatxo bat gehiago. Eta lehen izango du nolabaiteko pasalela, alde batetik bestera, joateko, nolabaiteko erosotasun batekin. Eta gero lurra, altura honetara utziko dugu. Honetara ez, honetara, bigarren honetara. Eta listo, kalisto. Otaekin plan birlak komunikatuta edo utziko ditugu. Guk edo animaliak eroso mugitu izango dira. Vale. Eta araño. Gero ja, hemengokoa eta bar konpatuko dugu, ikusiko dugu nola. Nola utz dezakegun pixkat elegante. Yep. Ai, ama. Txin, okenduko dugu. Heno jarri, eta orain, bai. Hortxe. Justo, primeran. Esto joan algara kentzen, gare guzti hau, soberandeko gula. Gule gari hori jaia zita dago. Beraz, primeran. Aiba, kendu duela hemen gabe bat. Eta ja beste itxura ezberdin bat dauka. Igual egiten dut, ona, irlaren zabalera lurrez eta listo. Igual asko zere polita goratuko da. Baina hori lur kantitate bikainekoa da, Ez pentsa... Bitu, ustak bat utzi dut hor. Nire eskuen artean. Bueno, berdin dago, ez da ezer gertatzen. Bale, zia ona. Momentuz, ezin dugulako horrentxe bertan jarri. Momentuz horla. Burdine. Venga, ingo dugu petoa. Ingo dugu kaskoa eta pikotxa bat. Osea, kaskoa botak. Eta pikotxa bat. Eta olain ja, babes gehiago dekogu, joe. Babesa 2, 6 eta 2. Bale, burdin hori hemen utziko dugu momentuz. Eta ze ordu da. Behatxek eta 2. 10 minutu gehiago, ditugu. Venga. Zelan doa zuzenekoa. Primeran doa. Vale. Ondo, posten hau dena ondo joatea. Venga, ba. Bera, je. Ikatza. Lau antortzak ditugu bakarrik eta hori ez da ona. Ikatza beharko dugu. Hori horretziko dugu, hartuko dugu bloketxo bat. Eta, bera, joango pizkat erribera, holan, erribera. A ber, hau dezingo dugu. Zortzi eta bat bederatzi, primeran. Ole, antortzak soberan. Orain bai, guazen mank. Gero hori katzkei adeko gualtzeko eta behar dugunerako, beraz. Lasaitasunez. Epa.
reston gehiago. Restona kantitate politak aukitzen ari naiz, Horrek posten hau asko momentuz. Vale, eta orain hau kendu beharko dugu. Arre hauia gero bilatuko diegu erabilera. Igual eitzea alde hauekin egingo dugu edo orain joango gara pizkanaka hobetzen etxea. Lasai egon. Lasaitasun osoz, vale? Lasaitu bakit orain txertan etxe itxusi bat dudala. Oso itxusia, vale? Lurraz eginda, emergentziako etxe, hasieran azaldu dut, emergentziako etxe bat dala. Hasiera gogor hau lasaitasunez hartu ahal izateko. Vale. Animo, robotek guzti haukendu dezakegula, eta gero peskat gehiago ondituko dugu, Ez da hemen geratuko gure gela hau, nahi dut onditxoa izatea. Espazio izatea. Hemendik diamanteak hasiko garela ja bila. Venga. Fuera, kanpora. Kanpora eta kanpora, hemen antortza pare bat. Hemen beste bat espada, eta orain hartuko dugu restontxo hau. Ai, reston eta ze soinu polita duzun. Iala, hop. Venga. Jode, zenbat reston topatu dena hemen, Mena interesgarra izan daut restonaren txako. Hauek erabliko ditugu momentuz. Nahiago dut. Gero ja guzti hau askoz ere politoago edo utziko du. Momentuz, hortz. Bale, orain hau pizkata sakonago ingo dugu. Ja espazio hori abazi dugula. Hiru laugarren bat. Adibidez. Lau espazio. Talde honetan berdin. Bat, bi, hiru, eta lau. Venga. Horra, gure olentzero. Talentorian ona joan da, topatuko beharko genuke beste punta. Hori teoria da gutxienez, ez du gorkitu ikatzik, osea burdinik, Leston asko burdin gutxi. Ez da normala. Eta pikotxa agortzen hasi zaigu. Gutxienez babez desentetxo bat dugu ja. Falta zaiguna da karrik gorputzeko gorputzak prakak, burinezko prakak. Tentsioa nagaritzen dut begian. Matxo maitia. Beitu, burdina, lehenago esan, benetan, lehenago esan eta lehenago topatzen dut. Bakarrik bi, benetan. Benetan bakarrik bi burdin. Osea, txantxetan zabiltze edo, joko kabroi. Agorra. Venga. Bueno, bi eta goian dekogu bat, hiru, beste pikotz bat egiteko gutxienez, kapaz izango gara. Vale, hemen ja topatu gara, hemen, honekin. Eta ja zibar gara guzti hau kentzen. Hemen bai egongo dela, harri kantitate desenteak kentzeko, mugitzeko eta bar. Eta jai hasi algara etxe handiagotxo bat egiten, pentsatzen edo horrelako zehozer. Lekurtsak bai ditugu eta pikotza hau ja agortzen zaigun eta gora guazen. Listo. Venga ba, gora.
Gora, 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 je. Behatziak eta 10. Gutxi falta zaigu ja, zuzeneko hausteko, 5 minutu, 5 minutu inguru. Txaketa 4 eta 20 inguru gelditu bar naiz, eguerdiko fregagoa egin. Eta afaria prestat, afaria gila esan da ez da gauza asko, beraz, igual pizkatxo bat gehiago be, aguanta dezaket. Gau sentia da. Vale. Hartuko dugu guztia, ez dakit zerekin egin etxea, hau polita da. Txuri asko gustatzen zen baina, ez dugu txuri asko. Polita izango litzateke txuriarekin egin alizatea etxetxoa. Baina hor dago eskazteko gula txuri asko. Momentuz gorekin eramango dugu. Hartuko dugu, aurtik utzi. Eta boeragoan. Eta beste pikotxa bat egin. Eta ninko probatuko dena ondo doala. Bai, bale, primeran dena ondo doa. Posten hau. Ba, bera. Ea burdin gehiago topatzen dugun, burdina behar dugu atutiple, esaten den oraintxe bertan. Ja, hori ja bukatzen dugunean egiten, hasiko gara ja bideak egiten, eta bideetatik aurrera joan. Ai, ama. Ai, ama, txomaitia. Por cierto, gorat, badaga, komentatu nun, egon nintzela pasan asteburuan egon naizela Donostiko expotakoan, bale? Bideoa martxan dago, nago editatzen, bideoa eta bar, beraz, pazientzia, mesedez, pazientzia behar dela, bideo kantitate desenteak ditut egitatzeko eta bar, gainera daukat ingenion gonbidatu bati, ingenion entrevista, izan gonbidatua zan, ez dakit bere izena, ez dakit frantzesa, cosplayer frantzes bat, tipo oso majua, egia esan da, oso majua, oso ona, oso prest galderetarako eta bar, ikusten zuenean zeo zer interesgarri iruditzen zitzaiola galdetzen zion jendeari, zer ez egoen egian, nola egiten zuen eta bar, oso tipo oso majua. Pena bat da, ezin paratxe berarekin kafe bat hartzera, zarata gutxego zegoen toki batetan. Baina, bueno, oso tipo majua, interesgarria. Eta, bueno, claro, hori adibidez itxuli behar dut, frantzesez ingenion, edo, ingenion, bai, esan dezakegu ingeniola. Bi kamara geuden, eta gero neu, hor galdezka, frantzesen, frantzez bikaineko horrekin. Bale, egon ginen ja, behin baino gehiagoten ikusi duze oso ondo da egiten dudala frantzesa. Adibidez, Napoleon Total Warreko zuzeneko hartan, egin nuenean. Bale, eta, bueno, hori itxuli behar dut, hainbat bideoak ja ikusi eta ditut pare bat alditan, ja badakit gutxi gora daukat bideoaren eskema batxo bat buruan, egin da, joan behar naiz editatzen eta lasaitasunez, Zazuraldi jauna ezagutu genuen hanbe, oso tipo majua, eta celebrea. Bale, guztu kendu dezakegu, beharko dugulako. Oso tipo majua eta celebrea, oso majua, oso bikaineko gizona, oso bikaineko gizona. Egia esan da. Oso bikaineko gizona. A ber, guztu kenduko dugu, beharko dugulako, eta gero kenduko dugu aurrerago lurrekoa, beraz lasai. Momentu zau, eta gero hau tapiatuko dugu, naiz eta gero kaleak egingo ditugu, momentu zau tapiatuko dugu. Beste arri batekin edo, ikusiko dugu orain. Kentzen dugun txuri guzti hau, nahikotxo dagoela, ez da gutxi. Zotoki ona da izan da hau. Bale, uste dira gaua pasatu dela. Musika ateko beste, diot hori.
Baina, bueno, bukatuko dugu hartzen eta gora joango gara, edo pikotxa gastatu arte, baina, edo bata edo bestea. Ez dakit zein gertatuko den lehenago. Nik uste pikotxa lehenago gastatuko dala erritmo honetara. Hau da egun behiara, mila zori jantza, ziauri energina, besoak zuri diditzut. Bi, beste hori mesedez. Vale, ondo. Justo hiru pikotxa egiteko. Hor, justo en el límite del bien y en el límite del mal izan da hori. En el límite del bien. En el límite del bien. Te esperaré en el límite del bien y del mal. Bai, markatu. Vale, a ver. Ordun. Bai, egun sentia heldu zaigu. Burdina sartu egingo dugu, ez dekogu ikatzik, bale. Bai, badekogu. Ikatz bat. Hau hartuko dugu. Forestuna utxe ingo dugu. Eta dugun guztia utxe ingo dugu. Bale, ezeko gutoki gehiagorik ez da, ez, bale. Orduan, orain, hau. Ingo duguna blokeak egingo ditugu, honetaz. Ditugun bloke guztiak. Hau kendu, momentuz. Eta orain nintxa hunditzen hasiko gara. Norarte hunditu, ba igual. Pentsatzen nabil. Etxe celebre eta espaziotzo bat izatea. Bale, honekin markatuko dut pizka bat. Oibo, latu naiz. Denbora asko hartuko dugu, baina eta galduko dugu, baina bueno. Arria sobran deko gurrentxe bertan. Bale, onarte hartuko dugu igual. Onarte. Hola pizkat etxe desente izatea. Ez dut gure nahi etxe txikitxo bat. Hemendik eramango dugu onaino aldibidez. Pizkat aurrerago, hemendik. Ba igual onarte, egazkenengoa. Hemendik karriko dugu, guzti hau. Nago nolabaiteko plano bat egiten, zoruan. Bale, osea, da plano antzeko bat, baina zoruan, hor pizkat tamainaren ideia egiteko. Zer bete beharko dudan, zer ez, eta bar. Hemen bai, hemen relleno nahikotxe jarri beharko dugu. Rellenoa adibidez arez egin dezakegu, printzipioz. Bale, bueno, ikusten da gutxo gara bera nondik nora nahi dudan eraman etxea, ezta? Epa. Gauza daren guzti hau rellenatu beharko dudala. Adibidez hartu dugun, hortik hartu dugun area gaz. Dekogula hemen area soberan. Joango gara jartzen. Guztia altuera honetara utzi arte. Gero hemendik egingo ditugu eskailerak eta bueno, utziko dugu elegante. Vale? Bueno, momentuz, ai.
uste bete beharko dugu. Hau, ez da existituko gehiago. Venga, bagoa zela pizkanaka, dena onditzen hobetzen, eleganteago usten, politago usten. Elegante, ba. Hortze. Pa. Opa. Are gehiago dekogu, bale, ongi. Eta guzti hau be, ona. Tamen gure etxetxoa izango dugu. Etxe galanta geratuko zaigu azkenean, Tamaño polita. Tamaño familiar esaten dana. Onarte izango da. Vale, tamaño familiar. Etxea soberan izango dugu. Per sekula sekulum. Osea, vamos. Infinito eraino izango dugu etxe soberan. Venga, holan, eta holan. Bale, horra, eta hau hemendik. Venga. Gaude egiten kiston are mugimendu bat flipatzekoa dana, Benetan. Hemen argitxo bat jarriko dugu, momentuz. Gaua heldu egiten bait bada, edo. Vale, hemen beste argi bat. Eta ere pizkat gehiago hartuko dugu ja hori bukatzeko. 3 baino gehiago beharko ditugu, ezta bai. Tonto naiz, 4 eta bat 5. Ba, 2, 3, 4, 5. Venga. Fuera. Tren ja, hauek jarritzen hasiko gara. Izkina ez. Izkina kenduko dugu orain. Kaka. Izkinak utziko ditugu, beste arre batekin edo, igual egurrarekin edo, gora egiteko. Sarrera adibidez, mendik jarriko dugu bikoitza. Hor. Kabtxiz. Sortu da. Eta horretaz, ba igual usteko gara jalduko ze, gutxen jarriko dugu basea. Eta igual usten joan beharko naiz. Niri durua, antzina esaten zen bezala, se nos acaba el duro. Gutxinez niri, momentuz bai. Venga. Pikotxa ingo dugu eta polit elegantotxeko dugu. Gero guzti hau eslabatuko dugu eta bar. Egurrez adibidez. Egurrez lapak. Hiru. One page. Hiru. Atzera. Eta gainera gau heltzen ari da. Beraz, primeran hau kenduko dugu. Hemen bada espada argitxo pare bat jarriko ditugu. Momentuz. Primeran. Eta, hau izan da gaurko saioa, momentuz. Lehenengo Minecraft hardcore erronka, lehenengo saioa, espero guztuko izatea, guztuko izan basue bak esan behar zuen, eta esterik gabela nauk. Zaindu, eta horrengo ikusiko gara.